Aurreko bideoan ikasi dugu eskariaren kurba nola aldatzen den, eskariaren erabakiak baldintzatzen duten faktoreak kontuan hartuta. Orain, ikasiko dugu eskaintzaren kurba nola mugitzen den, eskaintza baldintzatzen duten faktoreak kontuan izanda. Kasu honetan, prezioaz gain bi faktorek baldintzatzen zuten eskaintza. Alde batetik, ekoizpen baliabideen kostuak eta bestalde, enpresen errentagarritasun helburuak ditu. Hasteko, ikasiko dugu enpresek eskaintzen duten kantitatea handitzearen zergatiak. Grafikoan ikusi dezakegu, eskaintzen den kantitateak gora egiten badu, eskaintzaren kurbak eskuinera mugituko dela. S-tik S primara. Bi faktorek eragingo dute eskaintzaren kurba eskuinera mugitzea. Lehena, ekoizpen kostuak jaistea izango da. Ekoizpen kostuak jaisten badira, merkeago izango da ekoiztea. Beraz, enpresek gehiago ekoiztuko dute aurrekontu berdinarekin. Bigarren faktorea, enpresek espektatiba onak izatea izango da. Hau da, turroiak saltzen dituzten enpresak urtean zehar gutxi ekoiztuko dute, baina gabonak iristen direnerako ekoizpena nabarmen handituko dute. Turroi kantitatea asko saltzeko espektatibak dituzterako. Baina produktuen eskaintza ez da beti gorakorra izaten. Zenbaitetan, enpresek ekoizpena gutxitzen dute. Grafikoan ikusten dugun moduan, eskaintzen den kantitateak behera egiten badu, eskaintzaren kurba ezkerrerantz mugituko da. S-tik S primara. Ekoizpen murrizketak bi arrazoirengatik izaten dira normalean. Lehena, ekoizpen kostuen handitzea izango da. Hau da, produktu bat ekoizteko kostuak izugarri igotzen badira, produktu hori ekoizpen kantitatea murriztuko da. Oso garestia delako ekoizpena egitea. Bigarrena berriz, enpresen helburuak izango dira. Zenbait produktu moda pasa ondoren kontsumitzen uzten ditugu, baina oraindik daude zenbait kontsumitzaile produktu horiek kontsumitzen dituztela. Adibidez, CD-ak, nahiz eta gaur egun modan ez egon, oraindik ekoizten dira, baina neurri txikiagoan. Horregatik, enpresek ekoizpena jaisten dute, ikusten dutelago, eskaria ere jaisten dela. Ikusten dugunez, enpresen ekoizpen kostuek eta enpresaren helburuek ekoizpen kantitatean ere aldaketak egiten dituzte, eskaintzaren kurban mugimenduak eraginez. Aurreko bideoak kontuan hartuta, ikusi dugu beraz, prezioa izango dela eskaria eta eskaintza baldintzatzen duen faktore nagusia, baina prezioaz gain ikusten dugu nola beste faktorek eragiten dute, bai eskariaren eta baita eskaintzaren kurba ere. Honekin, merkatuaren funtzionamenduaren gaia amaituko dugu. Ondorengo bideoetan ikasiko dugu zer merkatu mota dauden eta nola konpetitzen duten enpresek merkatuen barnean.